Kainak 8 Euskal Herri plazan lau bider lau txapelketa antolatu deula, saski gaua izena jarri deuna. Atxaldeko 6etatikan goizeko ordubita izango da txapelketa, bertan bi multze ongoia, lau talde gizonezkonak eta beste multzoa lau talde emakumezkonak. Helburua goi mailako saskibaloia Tolosa eta Tolosako kaleta ekartzea zan, eta Gipuzkoan gaur egun dauden talde indartsuenetako batzuk ekarri diteu. Taldek dira Iraurgi, Azpeitiko Iraurgi, Zarautz, Easo, Donostiko Easo eta noski Tolosako Take. Eta nesketan bai igual gehiago zabaldu deula Euskal Herri mailan jokatzen da goi mailako saskibaloia, eta hortan Iruñako Ardoi, Caja Vital, Gasteizko Caja Vital, Bera-Bera UPV Donostikok eta Gernika Bizkaitarrak egongo ja. Bi talde, bi multzo egiten diteu, denak, bueno, mutilak eta neskak bananduta denak denan aurka jokatzen dute, eta lehenengo bik finala jolasten dute. Piskatera kargarrigoa iteko, helburua izan da partidu motzak eta bizik jokatzea, urrun partiduko 20 minutukok izango ja, eta erasok 15 segundukok, azkenen bultzatu nahi deuna da saskialoi polit bat eta erakargarri bat ikustea jendek. Beste ekitaldi bat izango da, Utakeko partaide eta partaide horien arteko txapelketa bat izango da, iraila parte hortan, gero ahorakin batera ere GBC etortzekoa da, nesken goi mailako partidu bat ere antolatu nahi genuke, eta bueno, bukaeran jada urte amaieran festari, festa borobiltzeko, azaroak 9 tak eguna izango dugu edo ospakizun handia, ez? Iraian egin behar duen ekitaldia, Plaza Berrin txapelketa bat lau bider lau urrengo egin behar duen bezalakoa izan behar du, eta hortan nahi dugu izan dako jokalari guztik parte hartzea. Daukagun pentsatu eta performatua da, nahi duena izena eman, eta guk taldek egingo genuke. Eta nahi duen aztu neskak, mutilak eta dintez benintako jendea, ez. Orduan bai, alde batetik, horrengo azte buru bezalakoa eta horrela, bai direla, igual bai, saskioloia kaleateatzea eta jendik usi, baina bestalde nahi deu, barneko festa bat izatea eta taleti pasadan jende guztiari aukera bat emateko, saskioloia emateko eta gure guain gaudenak eta pasadien denen arten, erlazio bat edukitzea, ez.